Gela honetan biltzen dira Mungiako Larramendi ikastolako guraso euskaldunen batzordea da. Gure kezkak eta ziren, ikusten genduzanean gure umeak, naiz eta euskaldunak izan eta txikitatik euskara utzean ibili baziran be, gero eta erdera gehiago iten ebiela, ezta? Hori ikusita zerbait egitea erabaki zuten, aditu baten laguntzaz, gurasoak kontzientziatu nahi dituzte. Azken finean, eurak baitira seme-alaben eredu. Axola bali mazaizkie, seme-alaben hizkuntza ohiturak gurasoek beraien zaindu behar dituztela. Guraso euskaldunek elkarrekin euskaraz egingo balute, seme-alabei oso eredu ona eskainiko liekete. Hori oso argi ikusi dugu, ezta? Gurasoak eta umien arteko elkarrizketak eta harremanak euskara utzean izaten direla. Baina guraso euskaldunen artekoak ez dira beti euskaraz. Gurasoak eredu izan beharko gendukela. Gemak eta Igonek ere eredu izan nahi dute, baina beraiek hutsetik hasi behar izan dute. Ez zekiten euskararik duela 4 urte, euskaltegian hasi ziren arte. Nik nahi nuen nire seme-alabekin euskaraz hitz egiteko, eta horregatik hasi nuen euskaraz ikasten. Langabezian geratu nintzen eta, esan nuen, erabaki nuen euskara ikasten. Egia zan, gero eta guraso gehiago izaten ditugu, batez ere helburu horrekin datozenak, ezta? Seme-alabekin euskaraz egin nahi dute, euskaraz bizi eta euskara transmititu seme-alabei, ezta? Euskaltegiek ikastaro bereziak eskaintzen dituzte helburu horrekin datozen gurasoentzat eta udalek diruz laguntzen diete. Bilbon esaterako iaz 262 aita ama matrikulatu ziren, eta orain euren helburuak betetzen ari direla ikusten dute. Orain dute berarekin ipuin bat euskaraz irakurtzen. Hori delako azken helburua euskara eskolan bakarrik ez, etxean eta kalean ere erabiltzea.